Kaixo Pedro, Arratsaldean. eta ongi etorria gurera. Eskerrik asko. Hasiera hasteko eta behin, balorazioa egin behar dugu, Domekako hauteskundeetan Eusko Abertzaleekintzak antzuolan lortutako emaitzen balorazioa, eta gure ikusentzuleek pixet kokatzeko, esan 518 boto lortu dituzuela, hau da 140,12, 5 zinegotzi izango dituzuela, 11 zinegotzi osatutako osoko bilkura horretan, eta gainerako alderdiek, jeltzaleek esaterako 3 lortu dituzte, zutik aralar ezker batua koalizioak 2, eta alderdi sozialistak berriz, 1. Nola baloratzen dituzue emaitza hauek? Bueno, ba, balorazio oso ona, ez? Azkenean, ba, ia botoen erdia, 140, eta lehenik eta behin, ba, eskerrak eman, ez? Eskerrak eman, ba, guregan konfiantza osoa izan duten 518 pertsonengan, eta, bueno, dudarik gabe, ba, udaletxe gris batetik pasatuko garela, udaletxe kolorez betetako udaletxe batetara, eta benetan hain garrantzitsua den Euskal Herrian prozeso demokratiko bati izugarrizko bultzada emango dizkion botoak direla, ez? Eta horregatik, ba, balorazio oso positiboa da. Eta gero baita ere, ba, balorazio oso positiboa, ba, hemengo 4 urteko legealdi ontarako, ba, izango ditugulako zinegotzi guztiak euskaldunak, ez? Eta euskararen normalkuntzan Antzuolako udaletxean ere oso garrantzitsua izango da hori, ez? Antzuolan ez zaio inoiz alkatetza zerrenda bozkatuenari kendu. Galdera da, posible ikusten duzu ez zutik ezker batua Aralarrek eta sozialistek Basili Oyarzabal jeltzaleari botoa ematea? Bo, ez dugu baloratu ere ez egin, ez? Azkenean zutik ezker batua eta Aralarren leloa ezkerra batzen izan da, ez? Eta ba, bueno, ba, Basiliri bere legealdirako apoia eman ezkeo, ba, bueno, ba, ezkerra nondik nora di joan ere, ba, galdetu beharko genieke, ez? Eta, bueno, PSOEk ere dudarik gabe ez diola emango Basiliri egin dituen lau, bo, PNVak egin duen aurreko legealdia eta gero, ez die emango sekulako babesik. Beraz, alkate ikusten duzu zure burua. Bai, dudarik gabe. Gaina, historikoki Antzuolan, hautagai bozkatuenari errespetatua izan zaio, eta orduan ez du arazorik ikusten alkatetza aurrera eramateko. Eta atzo Ino Galparsorori galdetzen nion gauza bera galdetzen dizut zuri. Minorian gobernatzeko prest zaudete, bidelagunak aukeratuko dituzue. Bueno, orain ikusi behar, ez? Zati orain arte ez du balorazio sakon bat egin, ni gaur arte gaixo egon naiz baita, Hauteskundeen eta ondorioz. ondorioz ez aurretik pixkat ja makaltzen, baina bueno. Eta baina bueno, guk elkarlanean sinesten dugu, ez? Eta herri programan ere jartzen genuen, ba, elkarlanerako prest egongo ginela edozein talderekin eta hitz egiteko prest, eta orduan ba hor ikusten dugu gure guk prest gaudela eta beraiek prest egongo dirarara elkarlana aurrera eramateko baita ere, ez? Azkenean ba batzordetan eta ba bakoitzak duen izan duen botazioetan izan duen proportzioa respetatuz, baina batzordeetan ere elkarlana aurrera eramanez, ez? Gure albistegiaren hasieran bi albiste ikusi ditugu, bata Basili Ormazabalek egindako adierazpena jasotzen dituena eta bestea ba koalizioaren iritzia jasotzen duena. Basilik gauza oso polemikoak esan ditu, adibidez, ez duela edo ez zaituztela gai ikusten udala aurrera eramateko. Zer erantzun dezakezu? Ba, bueno, ba, bere balorazioa diala eta bueno, nahiko lasai, ez? Ba, PNVak balorazio horiek egitea, ba, nahiko lasaitzen gaitu, zeren eta ba, bueno, ikusita bakarrik azkeneko legealdian beraiek egindako lana eta herriaren erantzuna zein izan denez, ba, herriak berak esaten dio, ez, zeintzuk ez diren gai edo zeintzuk bai udaletxe aurrera eramateko, ez? Orduan nahiko lasai. Basilinen hitzekin nahiko lasai, ez? Zuk esan duzu, ezkerrera egin du udalak 11 zinegotzitik, 8 ezkerrekoak dira. Hori nabarituko da egingo duzuen politikan, udalak egingo duen politikan? Bai, uste dugu baietz, ez da oso zaila izango ere ez? Baina pentsatzen dugu ba plenoak ere orduz aldatu behar direla. Ezinezkoa da plenoak ba orain arte bezala goizenz eta parte hartzaileari, osea, jendearen parte hartzaileari uko egitea eta egingo genuke aldatu atxaldean jarri eta ordua proposean gainera
eta batzorde irikiak izan, batzordeak ere irikiak izan daitezela, ez jendeari ez parte har dezan, ez. Orduan ba bueno, bai, ba eskerrera egingo du, jendearen hitza errespetatua izango da eta kontuan hartua duari gabe, ez. Aipatu duzue programan batzorde horiek berrantolatzeko asmoa duzuela eta gainera ez duzuela batzorde guztien ardura zuen gain hartzeko asmo hori, ezta banatu nahi dituzuela lana pixka bat. Hori guztia nola gauzatzen, nola gauzatuko duzue? Bai, hori da. Orain legealdi honetan 11 zinegotzi gaudela kontutan hartuta, ba bueno, ba batzordeak ere ba beste ikuspegi batetik guk baloratu nahi genituzke, ez? Ba agian adibide bat, ez? Izan daiteke kultura, hezkuntza, kirola eta egon daitezke batzorde bakar batean eta bueno, ba guk ematen diogun importantzia bai kirolari, bai hezkuntzari, bai kulturari, ba azkenean bakoitza bere pisua edukita, ba bakoitza bere aldetik eta aztertzen gaude aberregin ahal izango zen, ez? Eta hori ba, gutxu gora bera, ez. Hau da, batzorde gehiago izango dira. Bai, bai, batzorde gehiago, zinegotzi gehiago, batzorde gehiago, eta bueno, eta gero hori da, gero batzordeak banatuta, ba, botazioetan eman diren emaitza proportzioa mantenduz, ez. Ba, errespetatuz, herriaren hitza azkenean, ez. Herriaren hitza, hori ere esan duzu, herriaren hitza errespetatuko duzuela, hori nola gauzatzeko asmoa duzue? Bai, ba, bueno, azken lau urtetan egin ez den bezala, ez. Ba, azkenean, eta gehien bat, ba bueno, herriaren hildoa, herriak nahi duen hildoa pixka bat ezagutu, kalean ezagutu eta hori aurrera eraman eta arazo handiak eman ditzazken gaietan, ez? Ba, orduan bai izango zen garrantzitsua erreferendumak montatu eta jendearen hitzari kasu egin, ez? Erreferenduma esateko ze gaietan ikusten duzu behar? Ba, bueno, aurreko legealdian izan zen gai bat, ez, eta oso adierazgarria gainera, ez, ba, Antzuolako parke bakarra, ez, parke berde bakarra, ez, eta bertan gizarte etxea jarri behar zen, ez, eta, bueno, herriaren gehiengoak esaten zuen, anezela toki egokia eta beste leku batzuk aprobetxatzea, ez, orduan, erreferendum popular bat egin zen, ez, udaletxeak bermatutakoa, baina popularra egin zen, ia 7 sinadura jasotakoa, gaude hitz egiten, osea, gure boto emaileak, baina desente gehiagoko balioa dutenak, eta ezen kasu egin, ez, ba, orduan horrelako kasuetan guk erreferenduma mutatuko genituzke, ez. Gero programan esan duzu behin eta berriz, auditoria bat egitea ezinbesteko ikusten duzuela, jakiteko udalaren eta Antzuolako udaletxegintza enpresaren egoera zehatza zein den, ez duzu ezagutzen? Ez, eta ezagutzen duguna oso gutxi, ez. Azkenean, azken lau urtetan ezker abertzalea ba, oso era prekarioan egon da udaletxean, ba, erabat baztertuta. Eta ba, udalaren, udalea sartzea goazela, ba, jakin genai genuke udaletxea benetan zegoeretan denez. Eta batez ere Antzuolako udaletxe gintza, ez. Zati, Antzuolako makroproiektuak berak eraman ditu aurrera, eta hor bai ez dugula izan inungo informaziorikaren berri, ez? Orduan, ba oso garrantzitsua iruditzen zaigu auditoria bat egitea beraien egoera zein den jakiteko, ez? Pedro, zuen asmoen berri jaso dugu gaurko elkarrizketa honetan, azkeneko galdera hasi zarete batzen gainerako alderdiekin aliantza posibleak eta aztertzeko? Ba, oraindik ez, ta egin behar dugun lan bada, bakarrik lehen esan bezala gaur arte gaixo naiz ni baita eta ezin izan dugu gure artean serio berbain. Eta bueno, baina egin beharreko lan bada, ekainan 16 arte daukagu denbora, osea que bitartean saiatuko gea ber zer lortzen dugun. Lanera beraz. Bai, lana besteik ez. Bueno, Pedro, ba esandakoa, eskerrik asko gurekin izateagatik eta zorionak lortutako emaitza hoiengatik. Ba, eskerrik asko.